Ardu, gabekeri horrek, ordun, berriro ekarri gaituzte egoera honetara. Baina, egoera berria hau eutxi behar dugu, eta erantzuna egokia emango dugu berriro. Zin egiten dizuet. Horren aurrean, lehen lortu, ba, lortu bagenun ezinezkoa ematen zuena, zirudinea ematen zuen imposible zela egoera horri erantzuna egoki ematea, eta lortu genun. Lortu genun, ezin izkoa ematen zuena. Eskumari, ba, emengo representazioa ordezkaritza kentzea araban. Eta horrekin, gigante pauso bat eman, eman genun. Eta oso minduta geratu zen eskuma. Eta lortu genun. Eta berriz, orain egin dezakegu. Eskura dugu. Beraz, guk araba gureari lortu dezakegu berriro. Eta inpresio hori eta sinismen hori eraman behar dugu txoko eta baster guztietara. Orain, egun amabos amaboz artikulo erabiltzen duten alderdi, bloke horri osoari eman behar dugu. Lehen, gure mensajea zen, tri, trifatxito hori, triple eskumako tripartito horri erantzuna behar, genuela. Momento honetan, pesoen aurrean ere erantzuna eman behar dugu. Peso eri, lortu behar dugu esanez, ez dugula onartzen errepresiniorik eta egun mabost artikula mehatxua aurrera eramatea. Arabaren, arabako erronka da hori. Erantzun behar dugu, tripartito, eskumako tripartitoari, baina baita ere pesoari. Pesoe jakin behar du, ezin izango duela errepresinoko bidea aurrera jarraitzea. Gora Euskal Herria, gora ba Euskal Herria bildu. Ba ba